Aitzol Euskaltegian ikasturte honetako bigarren matrikulazio epea zabali dagoeneko izen eman nahi duenak zer egin behar du? Bueno, bi aukera ditu, edo telefonoz honea deitu, edo zuzenean etorri. Bulego ordutegi arrunta dukeu, 10:00 ordu batea eta 4:00 zortzita. Eta orduan zuzenean informazio emango dugu. Baina telefonoz ere egin daiteke. Telefona 943 65 10 06. Beraz. Ikaslerentzako dago tokia, zer mailatako ikasleak animatuko nituzke? Lehenengo maila 0-0tik hasi behar dutenentzat ez da tokirik, kurtso erdia pasada eta maila hortan eluke tokirik izango. Gainontzeko guztietan, ikusi beharko nuke ze maila daukaten ikasle gai horiek eta ze taldetan sar daitezken. Betikoa, taldeak egin da daude, ordutegiak finkatuta daude eta mailak ere bai. Orduan talde horietan tokirik izan ezkeoz, bai. Arazo bat izan daiteke, ez dakit, beraiek behar duten ordutegian, bere mailako talderik izatea, edo kontrakoa. Beraiek duten maila, ordutegi jakin batean izatea. Nolako matrikulazio izaten ari da urtengo aurreko urteekin alderatuta? Bitxia izan da, kopuruai eutsi egin diogu, galera txiki batekin, baina talde gehiago sortu dira. Alegia, etorri direnak, hobeto moldatu dira taldeak osatzeko. Ia zabiez gertu zaigun, kopuru eskasa izatea talde bat osatzeko eta orduan autoikaskuntzako aukera izatea. Minoko denek ezin zuten. Edo ez dute gogoko, autoikaskuntza sistema hori. Eta orduan batzuk egatu ziren zintxilika. Eta aurten berriz, etorritakoak ondo moldatu dira eta talde gehiago sortu dira iaz baina. Izan da bitxikeria. Nola animatuko genuke zalantzan dagoena izen emateko aukera hori aprobetxatu nahi duena? Zertarako behar du euskara, zertarako nahi du euskara. Batzuekin gertatu zen dugu, lanerako behar dute, aurreratu. Ez azkeneko momentuan, beste batzuk perfila behar dute. Eta orduan apuntatzea azkeneko momentuan eta aukera bakarrarekin. Motivazio hori baldin bada, hor daukate aukera. Motivazio da euskara ikastea, edo gertatu zeizkiu batzuk, gazte garaian, euskaraz ikasi bai, baina gehiago zarduratu, euskalduna dira. Umeak izan eta eskolan eta eskolako lanetan eta laguntzeko zailtasunak. Eta orduan benburua hor behartuta ikusi dute, etxean lagundu ahal izateko.